korrikak hasiera berria. Bilbon ospatzeko tanba kilometro azkena, Salvadoren babesean emanen du lehena. Urepeletik Bilbora abia dadin korrika, Urepeletik Bilbora abia dadin korrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Euskaldunak herrietan ahaldun gaitezen, eta gure mintza eraz denok arrogago zen. Urepeletik Bilbora lekukoak idatzen, gizakateten gabe oro laster goazen. Urepeletik Bilbora abia dadin korrika, Urepeletik Bilbora abia dadin korrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Euskaldun den guztia guru altzabeza, gorenean ikusteko euskaldun hizkuntza. Korrikazale guztiek hauze eskatzen dute, nola zabaldua dagon presia bezate. Urepeletik Bilbora abia dadin korrika, Urepeletik Bilbora abia dadin korrika. Euskara da kanporata denok korrikara. Gogoa konpli dezala euskal jendartea, euskaldun bihurtuz datozen urteak. 10 egun eta gauez korrikata euskara, euskaldunei eskerrak pizturik sugarrak. Urepeletik Bilbora abia dadin korrika, Urepeletik Bilbora abia dadin korrika. Euskara da kanporata denok korrikara, Euskara da kanporata denok korrikara. Berez